autismoarekin lotutako beste albiste bat ere kontatu nahi dizuegu, Maialen. Bai, izan ere Azpeitiko jaietan aniztasun funtzionala duten umei begira, zaldiko maldikoetan edo tiobibotan, denbora batez musika kendu dute. Marea Urdina elkartearen ekimena izan da, eta antza oso ekimen positiboa izan da. Olatz Gabilondo, Marea Urdineko kidea, egunon? Egunon. Zuek Azpeitiko jaietan aniztasun funtzionala duten umei begira, Tio Bibo edo Zaldiko maldikoetan denbora batez musika kentzea lortu zenuten. Nondik etorri zitzaizuen ideia? Bueno, itxura Andaluzia aldean horrelako ekimenen bat egin zen, eta gero Azpeitiko udaletik gurekin kontaktuan jarri ziren ze ekimen posible ziren bideratzea bertan. Eta bi okurritu zitzaizkigun, isiltasunaren momentua soinuarekiko hipersentsibilitatea dutenentzat, eta gero bestea izan zen fast pass edo pase azkarra martxan jartzea. Eta hau izango litzateke gehiago, ilada batean edo kola batean denbora luzez egoteko zailtasunak dituztenentzat. Eta egia esan, harrera oso ona izan dute, bi egitasmoek, eta jaso genituen iritziak oso positiboak. Ez bakarrik aniztasun funtzionala duten, familien aldetik, baizik eta herritar guztien aldetik. Eta, gure ustez, hori hartunan nabarmena izan da, beste tokietan ere ekimen hauek martxan jartzen ari dira, eta egun Azpeitiko udalarekin elkarlanean ari gara, bertan ere festak kutsu inklusibo hori izan dezaten. Bi ekimen aipatu dituzu, batetik musikarena eta bestetik fast pass. Fast pass horrek esan nahi du, ilara itxaron beharrik ez izatea, ezta? Hori da. Ez gara konturatzen batzuetan, ilada batean egon beharrak suposatu diezaiokela ume bati, bere txanda iristean, beste nonbaitera joan dela, edo interesa galdu duela, orduan, denek gozatzeko aukera izan dezaten barraketaz, oso egitasmo polita iruditzen zaigu. Gune horietan gainera, barraka bakoitzak bere musika jartzen du, oso volumen altuan, eta normalean oso musika, zaratatxua edo estresagarria izan daiteke. Zu bertan egon zinen, ezta? Bai, bertan moduz. Niri ere egia esaten bat dizut, musikak eta soinu, zaratek eta asko molestatzen didat, eta ni oso gustora egon nintzen. Eta bertan, besteekin hitz egiten ere, denok genuen hola, ez dakit nola esan, giro goxotasuna ematen zuen giro baten sentsazioa, ezta? Hitz egiteko aukera genuen, benetan elkarrekin egoteko aukera, eta dira oso barneratuak ditugun, ez dakit nola esan, zaratarekiko joerak, eran batera egiten digutela, ez oso ondo sentitzea zaratarik ez dagoenean. Baina pixka batean bertan egon da, ikusi genituen aukerak oso politak zirela guztientzat, ez? Esan dudan bezala, elkarrekin hitz egiteko, benetan bizitzen ari ziren egoera desberdinetaz kontziente izateko. Hainbesteko zarata eta argiek zer nolako eragina dute aniztasun funtzionala duten aurrengan? Azkenean estresa sortzen dute nire ustez, eta estres horrek ez da bakarrik, ikerketa pile bat daude musikak eta soinuek gure gorputzaren eta gure burmuinean dituzten eraginetan, ez da? Egia da, garai batzuetan oraindik ere kaltegarriagoak izan daitezkeela, gauean ordu berandutzen diren orduetan, ohera joan behar zuzenean, oraindik ere zailtasun gehiago jartzen dituzte, ze aktibatu bezala egiten zaituzte, ez? Eta ume hauentzat gure ustez estresa erabatera ekiditzeko momentu bat bilatu zen. Egia da, zenbat eta luzeagoa izan, egokiagoa izango litzatekeela. Eta are gehiago lortuko bagenu musika bakarra egotea eta kontrolatu ahal izatea zenolako musika jartzen den, behar bada gau aldera musika lasaiagora jartzea, izango litzateke niretzat behintzat helburu oso polita. Azpeitian egin duzu ekimena, baina jakin dugu beste herri eta hiri batzuetara ere zabaldu dela, ezta? Donostian itxura eginda, ekimen berdina eraman da aurrera, 2 egunetan 2 orduz,
Zarautzen ere... Donostiako jaietan izango da hori, ala izan da ja? Ez, Donostiako jaietan izango da. Bai. Aste nagusian, bai. Datorren astean hori da. Zarautzen ere iritsi zaigu zerbait egin ote dute, baina ez gaude ziur, eta Azkoitian nahi dute egunero, 14tik 18ra izango dira festak, egunero ordubeteko isilunea jartzea. Eta baita faz-faz txarteltxo hori martxan jartzea. Beraz, barraketan soinurik ez, zaratarik ez, eta behar duenari hilara itxaron arazterik ez. Hori da. Olatz Gabilondo, Marea Urdina elkarteko kidea. Eskerrik asko! Mila esker zuei, agur! Bale, mila eskerre, Bai, zuei, gero arte, aio! Agur.